Tantak, uraren euskal agentziaren podcast ofiziala. Ura, uraren euskal agentzia, Eusko Jaurlaritza. Ura da, gu gara. Munduan, uraren eskaintzaren eta kontsumoaren egungo ereduari buruzko eztabaida betean gaudela, merezi du gure begirada, gure baliabide hidrikoen errespetuak eta zaintzak markatutako uraren euskal tradizio eta kultura sakonean jartzea. Horregatik, hidronimiari buruzkoa da gaurko podcasta. Urmasek, izenak nola jasotzen dituzten eta historian zehar nola transmititzen diren erakusten digun toponimiaren zati horri buruzkoa. Barbadun, Ega, Omezillo, Irantzu, Gobela, Urumea, Euskal Herriko ibai horien eta beste batzuen izenen zergatia, historiaren, etimologiaren eta kasu askotan irudimen dosi handien nahasketa aldakorra da, izan ere, arrasto historikoa galduta. Historia herrikoiak teorizatzea edo baliatzea baino ez da geratzen. Eta irudiztatzen hasita, imaginatzen alduzu laminek lagundu izana gure urmasei izen magikoak jartzen? Gaur nola azalduko dizugu. Uraren euskal agentziaren Tantak podcastak aurkeztuta Euskal Hidronimia. Historiaren, etimologiaren eta irudimen dosi handien ondorio dira Euskadiko uren izenak. Euskal Hidronimia. Geurea. Lamiosin antzira hidronimoaren jatorria, Arabako Gorbeialdeko kuadrillan dago, euskal kontakizun mitologikoen iturria gortezinean. Lamien putzua ere esaten zaio, eta Euskadiko aintzirarik ederrenetakotzat jotzen da. Bertako urgardenek zelula anitzeko algek, kara izpida eta kara bulgariz motakoek, besteak beste, osatutako uretako landaretza ikusgarriaz gozatzeko aukera ematen dute, bai eta potamogeton generoko urbelar komunitatez ere. Ure ertzean berriz elofito mota ezberdinak aurkituko ditugu. Habitat ezin hobea da tenka, loina handia edo txikia eta zamo txikia bezalako arrainentzat, edo kopetazuri arruntekin, basaatekin, zertzeta arruntekin, zapelatzekin edo miruekin harmonian bizi diren basoigel iberiarra eta Schreiber muskerra bezalako interes handiko espezieentzat. Antziraren jatorria bere ertzean dagoen iturburu txiki batekin lotuta dago. Naiz eta Tantaken gehiago gustatzen zaigun milaka urteko sinesmenetan oinarritutako bertsio mitologikoa. Lamiosin, aintziran bizi zen lamia batek, gaur egungo goiuriko urjauzi gisa ezagutzen dugun uramildegi ederra bihurtu men zuen, bertako urjauzi izeneko artzain bat, ispilu bat lapurtu ziolako. Izan ere, elezaharraren arabera, handia zenaren utxegitea, eta horixe da urjauzi hitza euskaraz hain zuzen ere, urjauzia. Hona hemen gertakarien kontakizuna. Urjauzi eta Otsoa Gorbeia inguruko bi artzain ziren. Egun batean, goiuriko zelaietan zegoen urjauzi eta kantu gozo bat entzun zuen. Melodiak erakarrita, basotrinko batean barneratu zen. Malda handia bat jaitsi ondoren, Lamiosineko urbareak ikusi ahal izan zituen. Handik omen zetorren kantua. Hala, neska gazte eder bat ikusi zuen, enbor batean eserita eta oinak uretan sartuta. Ispiluari begira, bere ile hori luzea aurrezko orraze batekin orrazten. Lehen topaketa haren ondoren lagunak egin ziren, eta neskak eraztun bat oparitu zion. Beraz, neskarekin maite minduta, urjauzi ez zen gehiago lehengoa izan. Egun batean, bere maiteari isilpean begira zegoela, oinen ordez atzapar palmatuak zituela konturatu zen urjauzi. Lamia bat zen. Haserre bizian, eraztunak kendu eta uretara bota zuen. Horrela, harekin zuen harremana hautsi zuen. Neguko egun batean, Otsoek bere hartaldeari eraso zioten, eta Otsoa adiskidearen begirada igarri zuen urjauzik Otso batean. Hala, bere laguna nola salbatu pentsatzen hasi, eta laminaren ispilu magikoaz gogoratu zen. Lapurtu egingo dut, pentsatu zuen, eta nire laguna lehengoa izatea lortuko dut. Goiz batean, aintzirara hainbat joan etorri egin ondoren,
Bere hile hori luzea orrazten aurkitu zuen Lamia liraina. Eta inork ikusez zezan, ureta murgildu zenean, ispilua lapurtzeko baliatu zuen Urjauzik. Bere burua salbu zelakoan, Oiardo ibaiaren ertzeko pago baten azpian eserita, ispiluari eragiten ari zen Urjauzi bere lagun Otsoaren sorginkeria askatzen zaiatzen, inolako emaitza barik baina. Halaxe aurkitu zuen Lamiak, ispilu magikoa berreskuratzeko asmoz haren atzetik joan da. Nola duzu izena? Galdetu zion Lamiak urrutitik. Artzain gazteak ispiluari begiratu zion. Hizketan ari zitzaiona ispilua zelakoan eta Urjauzi erantzun zion. Eta une hartan bertan gertatu zen sorginkeria. Goiuriko Urjauzi ikaragarria bihurtu zen. Kulturaren eta uraren arteko harremana. Euskadiko ur bideskak, uretako pertsonaiak, topikoak, urondarea, hori guztia eta askoz ere gehiago, uraren tantak podcastaren hurrengo ataletan. Gure uragentzia.euskadi.eus webguneko podcast atalean entzun ditzakezu.